Gozo ari du euria kanpoan. Gereziei gorritzen ez usteko moduan. Edo gorritzen utzi bai, baina gerezi zaporea ebasteko moduan. Ea ba, puntu gorri zapore gabez bete da etxepareko zuaitza. Baote da, elkarrekin hizketan hasteko une egokiagorik. Allende. Sharon Olsek badu poema bat, Leire Bilbaok itzulia, munduko poesia kaierak bildumarako. Poeta estatubatuarra da, 1942an jaioa Sharon Olds. Poemak natura hila du izena. Natura hila. Bizkarrez etzanda nago, maitasuna egin ondoan. Zopa plateren estalkien gixako biribiltasun zapaleko bular zuriak. Baien gixako titiburu lotxatiak, orbanduak eta aldaezinak. Oean ornon bait, hankak luze, zilarrezko arrain handi hoiek bezala, maiaren ertzetik erortzear. Suntxipenaren eszena, bake perfektuaren eszena, sexu distiratsu eta lasai eta argitsua, hildako faisai eskarlata eta urdinaren moduan dena, luma granateak lepoan eta zauri sakona gorputzean. Eta nire bekokiaren erdian, ur tanta bat, biribil eta opaleszentea, eta bertan artistaren autoerretratua, azpikoz gora, biluzik, argi zuzien antzera tantaka ari diren zure pintzelei eusten. Zopa plateren estalkien gixako bular zuriak. Hankak luze, zilarrezko arrain handien antzera maitik erortzear. Hildako faisai eskarlata eta urdina. Bodegoi bat da. Natura hila, sexuaren ondorengoa, maitasun ariketa baten ostekoa. Ia begietan min ematerainoko ederra den eszena bat da Sharon Oldsek lerroetara ekarria. Estetika hutsean soilik geratu ezin den
maitasun agertoki bat. Amodioaren eremu aurre ikusten zailean sartzeko gonbidapen bat. Hitzezko kuadro bat. Maitatze lanaren kontaketa bat. Horra, gaurko gaia. Maitasun eroa Allende. Crazy love Allende. Amor fu Allende. She wanted love, love, crazy love. Love, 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 crazy love. She wanted love, love, crazy love. Love, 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 crazy love. She wanted love, love, crazy love. Love, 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 crazy love. She wanted love, crazy love. Love, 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 crazy love. She wanted love. Love, love, crazy love, love, love. She wanted love, love, crazy love. Love, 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 crazy love. And more food. And more food. She wanted love, crazy love. Love, love, crazy love. She wanted love, crazy love. Love, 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 crazy love. She wanted love, crazy love. Love, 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 crazy love. She wanted and more food.
Sukaldeko leioaren ertzean nago, eta ondorioz, sukaldeko leioaren ertzean gaude Allende eta biok. Euria ari du bare kanpoan, eta zeruak argitasun nuklear hori du. Udaberriari dagokiona osoki. Gerezi arbolari amorrua dario. Fruitua ematen du, eztanda egin nahi dute pinporta gorriak txorien ahoetan, baina aroak ez dio laguntzen. Ilunegi gorritzeko, hotzegi zaporetzeko. Allendek ariari eutsi dio, beti berren amorfu entzun dugu isilik. Tarte batez kristalaz bestaldekoari begira egon eta hizketan hasi da. 15 edo 16 urte nituenetik daramat buruaren ertz batetik zintzilik. Esaten dit, poema hori, esaten dit. Winston Hugh hau denen poema hori. Joseba Sarrena indiak itzulia. Amodioa, ezer bada, zerbait fisikoa dela gogorarazteko balio dit. Gogoan, oihartzun kolpeka hasten zaidanean. Hala esan dit. Eta jarraitu du, ezagutzen duzu. Badakit ezagutzen duzula. Hala esan dit. Irakurri mesedez. Begira geratu natzaio eta bere ala ulertu du zer nahi dudan. Ados, esan dit. Gora Japon nahi dut. Irakurri, Gora Japon taldearekin. Forma fin bat ikusten duzunean, harrapa ezazu. Eta ahal baduzu besarka ezazu. Neskatila dela, edo mutila bada ere. Zaitez, lotxatia izan. Izan zaitez ausarta, alaia. Bizitza laburra da, goza ezazu. Zure haragiaren ukiduraz atsegin zaizun momentuan. Ez dago, larrua jotzerik hilobian. Badirudi gereziak noiz gorrituko zain gaudela Allende eta biok, leiotik begira, eta aldi berean susmo batek zeharkatzen digu begitartea. Litekena dela gereziak gorritu aurretik, usteltzea. Ez du atertzen, eize fin batek astintzen ditu adarrak. Uste dut haudenen poeman bizi izan naizela urtetan. Hitzen xalotasunak harrapatu nau, amaiera aizkoraz moztuak. Bizitza tantaka darion testu bat iruditu zait beti. Lizunkeria osasuntsuaren lagin bat. Baina orain ordea une honetan leiotik begira, kirrinka egin didate hainbat gauzak. Oker nabilela jakinda, keinu kezkatu batek egin dit bizita. Neskatila edo mutiko bat harrapatzeaz ari den pieza bat entzun da. Oial zuriz jantzitako epaile batek egin dit bizita. Kontzientziaren barruan. Izan zaitez ausarta, dio poemak. Besarka ezazu, dio poemak. Maitatzeko agintzen du. Ezin egon apal batek hartu nau.
Allendek ez di begiratzen. Gerezi ondoaren adarrekin nahikoa dauka. Lisandro Aristimuñorekin gogoratu naiz, autodefensa ariketa bat izan da. Allenderi esan diot behar dudala begirada kosmiko apur bat. Maitasunari kantatu, inor baldintzatu gabe, zu urrun batekin, ilunabarrean galtzen den forma batekin. Eta esan magnoliak ateratzen zirela uretatik, eta lainoak lozetzatela zugan, eta izeak zure begiei muin ematen ziela, egur eta buztin usainarekin. Eta zuri, zu horri eskatu, gaua nondik datorren esateko. Del agua salía magnolias, pensaba vestirme de azul al verlas. Danzando el sauce llorando, abraza lo poco de luz que queda. El viento besando tus ojos, perfume de barro y madera. Decime de dónde se viene la noche. La luna salía de a poco, dorada flotaba en su luz de menta. El fuego de ramitas secas me mira y se deja mirar de cerca. Pisando y mojando la tierra, bailando hasta que amanezca. Decime de dónde se viene la noche. Del agua salían magnolias, dormían las nubes en vos al verlas. Y el viento besando tus ojos, perfume de rancho en madera. Decime de dónde se viene la noche. Pisando y mojando la tierra, bailando hasta que amanezca. Decime de dónde se viene la noche. Así me preparo a ver lo mejor. Lasaitu egin naiz. Amodioaren oinarriari heltzea bezala izan da. Sharon Olsen poeman bezala min ematerainoko ederra den zerbaiten aurrean egotea bezala. Dantza pausoren bat egiteko tentazio ere izan dut kantuaren amaieran. Ez dut egin, Allenderi enbarazo egitearen beldurrez. Begira daukat, leioari lepoa ematen dio orain. Ezer esan gabe adierazi dit gustoko duela, eta gero hizketan hasi da. Eta esan dit, aurrekoan, parkean oinez nenbilela 5 urte inguruko ume bat eta bere ama ikusi nituen. Umea poze zoratzen zegoen, amari kontatzen ari zitzaion, maiteminduta zegoela uste zuela. Maiteminduta zegoela lagun batekin. Eta Allendek esaten dit, zoragarria zen. Maiteminduta egotea zer zen jakin gabe konbentzimendu guztiz esaten zion amari maiteminduta zegoela.
Eta galdetzen dizut. Ez alda ume begirada hori maiteminaren funtsa, munduaren martxatik erauzten gaituen zerbait. Beste edozer gauzak oso gutxi axola izateko ziurtagiri bat. Eta hala jarraitzen du Allendek, Herman Dunek kantatzen duen hori gogorazten dit. Kantuan esaldiak behin eta berriz errepikatzeko joera hori, ideia soil bat hiltzatuta usteko. Horrelako zerbait zen, haize hotz bat zebilen iparretik egora, haize hotz bat zebilen iparretik egora, haize hotz bat zebilen iparretik egora, baina eguzkia atera denean gaur goizean, nire maiteak hauan musu eman dit, baina eguzkia atera denean gaur goizean, nire maiteak hauan musu eman dit. Eta suge batek ozka egin zidan, eta erle batek ziztatu. Eta suge batek ozka egin zidan, eta erle batek ziztatu. Eta suge batek ozka egin zidan, eta erle batek ziztatu. Baina eguzkia atera denean, gaur goizean, nire maitea kantu bat idatzi dit. Baina eguzkia atera denean, gaur goizean, nire maiteak kantu bat idatzi dit. But when the sun rose up this morning, my baby kissed me on the mouth. My baby kissed me on the mouth. My baby kissed me on the mouth. When the sun rose up this morning, my baby kissed me on the mouth. And I was bitten by a snake, and I was stung by a bee. I was bitten by a snake and I was stung by a bee. I was bitten by a snake and I was stung by a bee. But when the sun rose up this morning, my baby sang a song for me. My baby sang a song for me. My baby sang a song for me. When the sun rose up this morning, my baby, she sang a song for me. This life is a state fair and love is an incredible ride. This life is a state fair and love is an incredible ride. This life is a state fair and love is an incredible ride. And when the sun rose up this morning, I had my baby by my side. I had my baby by my side. I had my baby by my side. When the sun rose up this morning, I had my baby by my side. Zeruaren argitasun nuklearrak animatu egin ditu etxe inguruko karnabak, Grezio ondoaren inguruan bueltaka ari dira, eta orain ni nago kanpora begira. Ez dakipa Allende. Ez nago seguru maitemina bizitzari begiratzeko modu soil batekin lotuko nukeenik. Ezer komplikatzen bada, horixe komplikatzen da. Zuk diozu ume horrek amari ziurtatzen ziola, maiteminduta zegoela, maitemina zer den ulertzeko kapaz izan gabe. Eta nik diotsut, gu baote gara kapaz ulertzeko. Inpresioa dut gehiago idatzi eta abestu diogula joandakoari, ies egin digunari. Garai batean obsesio izan nuen Guillermine abestiaz oroitu naiz. La buena vida taldearena, Rafa Berrioren bersioan askoz ere ederragoa dena. Maiteminak eztanda egin zuen une bati buruz
ari da. Misterio modura deskribatzen du. Misterio baten parte izan ginela ikasi dut, esaten du. Egia esan, amodioa erraiak erretzen ari zaizunean, ez da erraza begirada garbi bat izatea. Amor, ya no existe una razón de perder la juventud y la vida. Y marchas hoy cuando todo se hizo ayer. Es difícil perdonar, yo lo entiendo. Yo podría darte luz, infinito manantial, es el tiempo. Pero al final, sé que es tarde y que te vas, solo queda por decir, te quiero. He aprendido que los dos fuimos como libros viejos y seremos como el sol que ilumina un firmamento, que ilumina un firmamento. Somos parte de un misterio, pero nada entre tú y yo podrá quitarme tus besos, podrá quitarme tus besos. Allende zutitu eginda. Sukaldean dabil bueltaka. Ahozapi bat hartzen du, eskuetan, eta utzi egiten du. Hormako pitzadura bat aztertzen du, atzamarrarekin. Badakit zerbait duela buruan. Badator. Hala esan dit. Jose Hierroren musikarik gabeko poemarekin gogoratu naiz, zuri entzunda. Erakartzen hauen zerbait izan du beti testu horrek. Guillerminekin bezala, jada joanda dagoen une batez ari da. Maitasun mezu bat da guk ezagutzen ez dugun zu batentzat. Eta hain justu ere gu irakurleak mezu hori irakurtzera deitzen gaitu automatikoki mezu horretatik kanpo uzteko. Esandako hitzak zu bakar horrek uler ditzake soilik. Beraz, irakurleok erakutsia bezain gordea zaigun mezu baten lekuko gara. Eta Allendek diost, etzaizu erakargarria iruditzen? Zerbait oso intimoa ikustera deitu zaituzte, eta aldi barean esan dizute, intimoa denez,
ez duzula ezer ulertuko. Ez zaizu ederra iruditzen? Musikari gabeko poema. Zaude lekuan zaudela, jakingo duzu, zergatik diodan, orain diodana. Zu zara, uler dezakeen bakarra, interpreta dezakeen bakarra. Nire mezua soila da benetan. Araztasuna. Bizitza apur bat, egia apur bat. Ez dira inoiz ahazten. Bizitzak, egiak, eta araztasunak ies egiten diguten arren eskuartetik. Entzuidazu, zuretzat soilik esan daitezke hitz hauek. Zuk bakarrik uler ditzakezu. Egunen batean, 1953ko neguko egun argi honen pareko egunen batean, irakurriko dituzu neurtitz hauek. Orduan, zuretzat biziko dute haienatu zen une hura. Eta neurtitz hauek beren misioa beteko dute. Sorrarazi dituen instant hori, zorion txikiz egindako ohitura geruza batek lurperatzen duenean, neurtitz hauek irakurriko dituzu. Kronika ilun hau. Eta hitzek ez dizutenez ezer berririk esango, ez bada biok. Adirazi gabe, badakigun hori. Liburua botako duzu bazterrera, jaietzekoa den umearentzat josten ari zaren, janskirako behar dituzun, ari matazaren ondora. Eta barre egingo duzu, ametsek eta hitzek, gaztetasun xaloa esango duzu. Zure hariman ereiki zutenaren kontura. Nahasita ari naiz idazten, hitzerdika, inork sekretua argitu ez dezan. Izan ere zuk instant hori hil dela sentitzen baduzu, inork ez du bere marmarra bihotzean aditu behar. Hiltzen zarenean poema hil egingo da. Hazten duzunean poema hil egingo da. Agendan idatzitako ohar baten parekoa da. Ulertu behar duzun kode bat. Zuretzat amestu nuen zoriona, altzora iristen etzaizun bitartean. Horrela ulertuko duzu instant hau, anzturak berarekin eraman behar lukeela. Lurpeko poesia badarien nire hitzei zuk soilik dakizu hori. Zugan bukatu behar du, zugan jaio baitzen. Beste inork, ezin du ulertu, eta ez du ulertu behar inola ere, honek zer esan nahi duen. Hori da, zuri esateko neukan dena. Kezka bat ernezait barruan. Badakit orker nabilela, baina Jose Hierroren poemak kutsu posesiboa duela iruditu zait. Guk biok bakarrik dakigun hori, beste inork ulertu ezin duena, zugan jaio eta zugan hilko dena, zuretzat soilik esan daitezke hitz hauek. Hotzikara bat sentitu dut. Allende gustora dago. Amodioa ederresteko ariketak asebeteta utzi du. Nik ezin dut gehiago. Ederrestea gauzak sinpletzea dela uste dut.
provokatu egingo dut apur bat. Eta zuzenean galdetu diot. Zuk uste duzu posible dela gaur egun, bizigaren mundu honetan, maitasunari hutsean kantatzea? Amodioa beste edozeretatik aparte dagoen zerbait dela uste izatea. Gauza ilunak egin ditugu, maitasunaren izenean. Gizartea bera errotik baldintzatu dutenak. Maitasun harreman bat, botere harremantzat hartzera eraman gaituztenak. Beraz, zilegi da maitemindu batek zer sentitzen duen, edo zer sentitu duen laua izetara zabaltzea. Hala eginda, ez gabiltza oso konplexua den zerbait, oso kutxa txikian sartzen. Allendek burlati begiratzen dit, gauza bakarra esan dit. Ahots leunez, ez dizut ezer esango. Tira orain da laguntza eskatzeko unea. Maider Aldai esan, mesedez, posible da, gaur egun, maiteminari kantatzea? Ez da gora presarik, lasai. Gereziak ez dira gorrituko oraingoz. Normala jendek ignorau izena ez da txikine intzezun galderie. Nik entzun dutenin beste bat okurriru jabueltan. Idatzi aljako maitasunez tan beste zerbaitei, bai, klaro aljakola, nazkai, amorruei, edertasuna eta honen faltai, enbidixai, baina interesa da jaten formatu maitasun testutati datoz beti. Kutuneko dak, elegiak, elogixuek eta batez beta literaturan gorenien jarriko nitxun zukaldiko goharrak, ez? Martitzen batez despertabaren violentziakin jeikita isili-isilik zubetute, zukaldera soietzen nien moduen zure maitali hoien itxitxe, lotarako 15 minutu gehiago daukolako, eta idazten dotasun gutun hori, ate bazterretik, bere arnasketa behatzen dozun bitxartien, pozik, gaga politxeuki dozulako azarre, martitzen adalako eta danoak igulako azteko egun, eskazena dela kapitalismoen pixue asko astuntzen dagoen hortan, azarretxo bai bere 15 minutuko lo estra gaitxik, baina bat ez beba lur planetakin eskertute olako animali bat paisajien kokatziarren, eta hori dana idazte dutzezu, hitz ederrez, eta hitz bakoitza guan bueltaka darabiltzu ez kafetrago bakoitzien zentrifugatzen. Idazketa hori da geixen guzteta jatena, martitzen goixetako. Eta gorrotuei adibidez harin eta amorruz idazten zeten moruen bamaitasunai, lento idazte dutzet eta eternidadez aporiadoko izki bakoitzak nahiz da jakin momentu baten idatzi duzula eta hurrengoen ja igual kursi seixe dala edo hurrengo gunien lotzatu ingo zarela, berak dokumentu grafiko hori gorde itxen dauelako eta bakitzulako beti ukiko dauela arma arroja dizo bazure kontra. Eta hori, eta nire testudanetan dauzu bat, batutan existitzen dana, bakarra dana, izena daukona gertuko eta beste batzutan inventauek dienak, prototipifikau idazketan motor moduen balixo da isen zu hori eta asko laguntzen da. Behin testu bat idatzenen, maitasun gutun amorratu bazana, inoi jako berez interesatan nire afer eta andantzak zeinekin oheratu eta itxartzen nazen, baina nire inguruan jentie formatu egarri somatzeot, moldiek nahi xau ditu bizkotxoek baino, eta hortik doi, eta Marina eta Ulai modan daz bizkotxoen molde moduen. Irakurriko duten hau maitasun gutu bada, fanzine formatu baten laguntxo bat egin otzena, bildu nauena hiperventilazio poltza batekin, eta bertan estampa nauen Marina eta Ulain argazki bat breathing in out performanzain bitxartien, eta bertan jarten dago hiperventilatzeko poltsa bandorberak bere alderdi arriskutsua kontsumitu dezan, gainontzekoena konsumitzen ibili ordez,
eta bain testue irakurrikot. Barruen zoien argitalpen txoko testue. Lapurtzen ezagutu ginen, 2 AM Campos Elíseos. Ketxarrak eta ke okerragoak, tabakoaren keak ez nau izorratzen bat ere. Bai ordea, zure zainerretako paketeen gaztuak. Ohitura bihurtu duzu, jada garaiz ez iristearena. Ezaugarri, garaiz ez iristearena. Agian elujarreko onartuko du hitz konposaketa hau. Garaiz ez iristearena. Ez dut sinisten amorratuta dagoen bakarra naizenik. Birikak belztu zaizkit itxoiten. Sudokutara bizian intekeen, baina ez, erretzen hastea erabaki nuen, elegantzia ematen zidala sinetxita bilbon, eta batez ere beste dimentsio batetara igotzen ninduela egotzita. Kea banintz bezala gora. Gaztuak konpartituko ditugu, finean zure errua besterik ez da nire arnasa hartzeko zailtasunarena. Birika pusketa bat laportuko dizut harin egingo dut, sufri ez dezazun. Gehien behar dudanera artea itxarongo dut, ohituta nago hori ere zuri esker. Gogoratzen zara lapurtzen ezagutu ginen, 2 AM Campos Elíseos, hortentziak eta aspirina editatu genuen argitalpen bat, eta irabazitakoarekin erosi genituen oparitu genituen loreak, siempre vivas. Ez nago azerre, ez esan lasai egoteko. Ez galdetu goetik jeizteko zein oinek ukitu duen lehenengo lurra. Hotz zegoela besterik ez dut erantzungo, eta goizegi zela, joder. Llamamela malos humos, baina benetan ez nagoela azerre. Asko ikasi dut. Nire amorrua zirkuitu itxi bat da, zirkuitu itxi bat amorruarena nirea. Javi ezagutu nuen Galizian, zuk ez duzu ezagutu, pena. ¿Cómo se dice circuito cerrado en galego? Circuito pechado. Te quemaré tu puta casa. Una vez supe donde vivías, cuando, eta orain ez dakit zein den erre behar dudan etxea, ez dakit nor zaren behar zaitudan, metxero bat lapurtu dut bada espada, pikatu dut eta pikatu naiz. Tinta agortzear da, atzmarkak igatu ditut zanpatzearen zanpatzeaz, esan idazten abien hau ez dela elegantea. 27 urte, kandela guztiak ezingo ditut itzali. Beratzi, 27, 5 urte ezagutu ginenetik. Sua, kandelei, zuretxeari, dazmakinari, agur olimpia, pastixkopari, elegantziari, 5 urteri. Ez dago ketxarrik zuan aita piztu bada, zuk esan zenuen gogoratzen. Ez dut sekula erreko arratsalde hura. Azerre ez, minduta ez azerre nago. Javi ez da gauza normal bat. Pena da oraindik ez ezagutzea elkar. Ezagutuko bazinate, maite mintzekoa, aukera asko leudeke. Breathing in, breathing out, 1977, Marina eta Ulay, escenificaron un circuito cerrado en el que cada uno de los artistas consumía el lado peligroso de la pasión. C.O.B. Breathing in, breathing out. Hartuta bota gustora kontsumituko nuke nintzateke zintuzket. Eskerrak erretzeari utzi nion sekula erretzaile izan banitzen, loreak lapurtzen ditut oraindik, lehen baino maizago, sekula ez berriro kanpo Eliseotan. Eskerrak tinta agortu den zaidan agur. Allende joan eginda sukaldetik, Maiderrenak entzuten bukatuaz bat. Ni hemenago, zaporerik gabeko gerezi berde hori bat naiz. Maiaren ertzean esku bat pausatuta. Eskerrak, kristalezko arainontzitik aterarazten gaituen jendea daukagun inguruan. Urrengo saiora arte. Far